gogoratzen duzu, claro, 6 urte eskase ukitzen nituen gerra izanean. Gogoratzen duzu zego zer? Nik unikamente Albertok eta beste honi me komentau ginen. Iturriz egon zan, zuen etxien apurua beratxo aurrien, eta iturriz ekendu abien. Hori harinketan ingo zan horre gauzok. Da errefugizio egi abien. Iturriz ekendu, holako bitartzen zo bat egon zan, metro bi ero. Da, zu, txapak epini, burinazko txapak zementu gota ganea, sakuek eta horregaz. Baina gero, bai, gaztiek zuen osabak eta beste batzuk gero Antonio eta konteta izan, Pako eta izenak izatabien bat eta besti eta adik gogartzen nire kuadrilean da, abestuikia bien, jovenes antifascistas, jovenes. Horre gauzo, zantien, bombardeo etorri arte, ba bai, joen etorriziek eta kanpaiek eta sirenak eta horre, bai, bai, zantien, ba hainak eta, bai, txien. Ikusiko zen intuen, baina, kanpo, kalien, udarizek eta milizian, eta ikusiko zen intuen. Bai, bai. Durango nasko egon ziren eta? Bai, Andramarizako lixan da. Ara joetek ginen, da, milizianoak egoten zirenan, atien, da, rubizu errate abien. Da, jo, noz botako abien, kolili, bilek egoteko. Barretxe oso? Zei urtegaz, Bai.